Hilabetean egon naizenez saio honetxen aiduru eta horberan egongo dira mila eta bat aguru. Saioa majo bukatzea zen, gaur nik neukan helburu. Gaurko honetan oso gaurko honetan guztiok ondo eguna bukatu. Igartu beiti zen gaurkoan gure meka, olako aukerak izaten dira tarteka. Bertxo bakoitza amets bat izan da eta agurezkio nijoa pozez beteta guainu lertzen dut gorkan bando aldaketa. Saioa bukatu da, goazen kalera. Eta ta guztiok batera, ondo pasatzera. Baina ez zaitezte jun, inolaz etxera. Goazen denok oraintxe, tripa betetzera. Lalai, lalai, lalai. Nahi baino leno ez da jun baino, bukatu degu saioa. Nola bait behintzat pasatu degu, azen olako tragoa. Oraingoazen edatera guztiok, kupeletik sagardoa. Ea gutxienetik dagoen edateko modukoa. Kontutan hartuta gure lehen aldia zala, esan behar det etxera gustora noala. Igartu bek kanturako leku mundiala, mila esker zuri entzule jator taleiala. Igartu bek kanturako leku mundiala, martxoan bertxoen festak jarraitu dezala. Edurnean eta Amaia, gaztetxoenen trainera, nik
patroilanak utziagatik ez dira joan urpera. Asier eta Gorka ausartu dira oltzara igotzera. Bueno, ausartu derrigortuta alare gauza berbera. Hiru suplente ere bazeuden ta oso onak gainera. Eneko Maixabel bera Itziarren kantakera. Orain bezela denok baturik segi dezagun aurrera. Oltzara seiok igo gaitezen hemendik urte betera. Zuretzako zandena entzuleku txuna. Ez dakit joan ote den saio batxukuna. Baino relakoa da bagure jarduna. Behintzat egiten degu gustatzen zaiguna. Saioa bukatu da ta bizirik nago. Baserri zarrau ere zutik det nahiago. Museo bihurtuta orain lasaiago. Bertsoak mimatu du gaurkoan oparo. Igartu beition alda inoiz gazteago. Igartu beition alda inoiz gazteago. Hauteskundeak pasatu dira, ta ni patxi lehendakari. Euskera bultzatu egin behar da, gera dadila oso argi. Hortxe dugu kupela, iriki behar dela, orain ez nago urduri. Ai, gure festa orain hasi da, beraz etorri bitxori. Gure festa orain hasi da, beraz etorri bitxori.